Eki jo txirrina eta igo gora. Nik furgoneta aparkatuko dut. Bai, bizkor, Bai, segituan. Bat... B. Bai, bat B. Bai, Egunon, itzalpetoldoak. zer? Itzalpetoldoak, toldo bat jartzera gatoz. Ze toldo? Ez, Ze kristo? Bat B, ezta? Arraioa, Beñat. zer? Aizu, barkatu, esan didate etxe honetan toldo bat jarri behar dugula. Eta nik esan dizut ezetz. Ados, baina garrasirik ez, Ba orduan utzi timbrea bakean, baboa. Nola baboa? Aizu, nik toldoak jartzen ditut. Basartu toldoa ipurditik. Zer demontre? Eki, Zer? zer gertatu da? Jendea ez da normala. Ez dizute ate ireki? Zuri deika aritu naiz. Bat B da atea ez da? Bai, bat be. Bat txirrina jo dut bi aldiz eta ez esan dit. Ez dutela toldori jarri behar. Ui, Zer? gure ataria beste bat da. Guazen.